Istorio gogorra kontatzen dute gaur liburu saltzaileek, salmentak berantz doaz eta arduratuta daude. Sektorea generalean oso txarto dago, edo gazberro egin, edo editore, liburu saltzaile, idazle danak eta txarto dago hemen gauz, aguantetan. Ez dakit, bea jota gauden, baina ireutea ez da gutxi. Jendeak gutxiago erosten du eta asko begiratzen du erosten duena. He bajado comprando libros, ahora miro primero si es más barato, me lo llevo, si no, ya lo pienso. Si puedes coger la edición de bolsillo, pues coges la de bolsillo. Nosotros tiramos mucho de biblioteca. Eta batez ere liburu elektronikoa paperezko liburuari lekua kentzen ari zaio. Erosoak dira. Ocupa menos y se transporta mejor. Liburu elektronikoaren aurrean erdibituta dago sektorea, batzuk oso kezkatuta daude. Bai nagoela arduratuta, ze uste dut lekua kendu dutzola eta kenduko dutzola paperezko liburu tradizionalari. Baina desagertzeraino? Ba, igual bai. Beste batzuk ordea ez dute uste paperezko liburua desagertuko denik. 15-20 urte bat oraindik sano mantenduko da. Izan ere, salmenta datuak txarrak badira ere, estatistikek diote geroz eta gehiago irakurtzen dela. Gurean gazteen erdiak irakurleak dira. ¿Te gusta leer? Sí, suelo leer a las noches. Bastante novela y algo de poesía también. Zuri gustatzen zaizu irakurtzea? Bai, Zenbat? asko. Belaunaldi berriengan irakurzaletasuna bultzatzea da gakoa liburuei tapa existeko. Eta Katalunian aurtengo San Jordi gizartearen aldarrikapenen isla ere bada. 50 liburutik gora aurkeztu dira independentziaren inguruan eta etxegabetuen inguruko liburuek ere batute tokia. Arrosa saltzaileak bestalde kezkatuta daude, beza igo diete eta horrek salmentari kalte egingo diola uste dute. Goizetik agian eguraldi bikainak animatuta jendetza zegoen Rambletan. Aurtengo San Jordik ezaugarri berezia du. Diadaz geroztik Kataluniako gizartean dagoen eztabaida, independentziaren eztabaida argi eta garbi ikusten da gaur liburu dendetan. La rebelio catalana a la independencia por la buchaca, manual por la independencia eta beste hainbat eta hainbat liburu ikusi ditugu gai berberaren inguruan. Horietako bat Vicent Partal kazetariak aurkezten du, a un pam de la independencia. El país va votar amb els peus l'11 de setembre, va votar en les eleccions, va votar en la declaració sobirana i avui està votant comprant llibres per la independència. Eta subiranotasunaren gaiak biztu duen ikusmina erakusten duen beste irudi hau ere ikusi dugu. Uriol Junqueras, Eskerrako presidentea, izar bat izango balitz bezala aurkitu dugu Rambletan italiarrei San Jordi zer den azalduz. È una giornata molto vissuta, con molta intensità. Inoiz baino aldarrikapen gehiago duen San Jordi honek ordea beste urtetan baino lehenago amaitu beharko du. Izan ere, aurten arrosa eta liburuak konpetitzaile gogorra izango dute baloia. Gaueko 9:00 gutxiagotan hasten da Bayer-Barça partidua, baina ordura arte, ordu asko gelditzen direnez, bada bai, gozatzeko aukera.